Legorretako Berostegi auzoan gaude. Santa Marina baseliza infantadoko dukearena izan da duela gutxira arte. Orain, udalak doaintzan jaso du eta zahar berritze lan batzuk egiten ari dira. Lur hau eremu arkeologiko gisa sailkatuta dagoenez, sustatzailea legez behartuta dago kontrol arkeologiko bat egitera. Aprobetxatu dugu makina oraindik ez dela etorri eta egin ditugu sondaketa txiki batzu. Eskuz, langilearen laguntzakin, egin ditugu hiru kata txiki, metro, bider metro, olakoa, ikusteko aber nolako lurra dagoen. Ikusi dugu betelana handia dagoela, segurazki baselizaren maila igotzeko eta hasieran ez du ematen astarnarik aurkitu behar ditugula. Hemen, baseliza batean, hilobi bat ateratzekotan, agian altzan mantendu kajaren egurra, kajaina altzan mantendu, edo oialak, ilaren oialak, edo zapata batzutan aurkitu ditugu olakoak. Bazeuen, aukera hori, baina ematen du ez da galo aukera hemen material organikoa ateratzek betelana berria da, bustinakin eta harriakin, eta hor ez da mantentzen material organikoa. Legorretako indusketa honetan ez da zorterik izan eta ez da material organikorik agertu. Zortea izan baino gehiago, ez dira beharrezkoak diren kondizioak bete. Hezetasun handia eta oxigenorik eza. Duela pare bat urte berriz, Hondarribiko alde zaharrean egiten ari ziren beste lan batean, emaitza bitxiak eman zituen kontrol arkeologikoak. Izan zen obra bat eta fase desberdinetan egin zen lehenengo, izan musika eskola berria, udaletxeko musika eskola berria edo kulturetxea. Putzua izan zen azkena egin zena, agertu zen azkeneko momentuan eta orduan lana izan zen daiko berezia. Eta horregatik atera genuen sedimento guztia eta karri genuen bulegora eta orain gaude prozesa den material hori. Hemen dugu erdiaroko putzuren baten sedimentoa, dena jaso genuen eta gordeta gaude poltsa handietan, sakoetan, eskonbroko sakoetan. Momentuan ezin genuen izan indusketarekin batera lurra tamizatu eta egin genuena izan zen dena gorde. Hau urez beteta hezetasuna handiakin zen sedimentoa eta egin duguna da berriro uretan sartu. Kondizio hauetan, gertatu dena da material organikoa mantendu dela eta haziak ateratzen dira. Asko. Honekin lortzen duguna da lurra sedimentoa alde egitea, zuten da, eta gelditzen zaiguna, izango dira haziak, edo agian agertzen da metalezko gau txikiak, ez dituguna ikusi induzketan bertan. Hemen ja lortu dugu lehenengo emaitza eta agertzen dira ja haziak matzaren pipita pilo bat, ez dira ondo bereizten eta gero segurazki matza ez dena agertuko izango da ere zagarra ere agertzen da, maxusta, talako hazi txikia, fruito txikia dena. Haziak ezinezkoa da jakin noizkoa den, hazi bat gaurkoa jartzen baduzu eta orain dela 2000 urtekoa iguala da edo 500 urtekoa. Baina materialekin batera lotuta dago zeramika, eta zeramika oso egiten duguna fosil direkto, fosil gia, ez? Badakigu zeramika ze garaikoa den ezagutzen dugula tipologiak. Orduan ikusten badugu zeramika, txanpona bat ere oso erraxa dela bereiztea edo jakitea ze datakoa den, material guztia horrekin lotuta dagoena, azkenean putzu bat da, estalita dago eta orduan barruan dagoen guztia garai berdinakoa da. Hori da modua datazia egiteko. Hau egiten duguna da dena gorde. Klasifikatzen dugu poltsetan, bakoitza referentzia batekin. Nondikan atera da, jarriko dugu Hondarribiko putzuren bat, ze kontekstua edo ze depositoa zen, identifikatzeko, eta gero ze maila edo tamiza bakoitza 2 milimetrokoa. Ez duguna egiten da berriro dena nahastu.
Bueno, orain ikusi behar dugun, non gordetzen ditugun materialak. Kondizio berezietan mantenin behar da. Lehen hasiak ikusi ditugu, eta orain ikusiko ditugu beste objektuak edo beste material, bitxiak zibiltze. Hau azkenean da, egurrezko platertxo bat, zurezkoa, Falta da beste erdia, baina da plater bat. Oso normala arrunta zen mailan zeramika erabiltzea jateko, baina baita ere egurrezko platerak eta egurrezko ontzia. Da Hondarribiko putzu horren alta da 15. mendekoa, erdiarokoa. Eta beste objektu oso bitxia eta erakutsiko dizuet hemen gainean. Azkenean da koilarea. Gaur egungoa bezalako, falta da beste erdia, baina 5 urte ditu. Altxorra dira, bai. Hau dira altxorra eta hau da beste bat, oso berezia. Hau, ikusten duzu, osorik dago. Uran estalita dago, atera pixka bat ikusteko, baina oso bitxia da, eta oso pieza ederra gainean. Material organikoa indusketa arkeologikoan aurkitzea oso arraroa da eta oso berezia, horregatik berezia da. Ez da normala, ateratzea normalean agertzen dira zeramika, burniak eta horako tresnak edo materiala. Ematen dugu informazio ze nolako dieta edo ze jaten zuten, baita ere inguruko vegetazioa edo zuhaitzak edo baratzak edo ze lantzen zuten. Eta gero ere jakitea, importazio-esportazioko, gile bat importazio ez, hemengoa dian, ala ez. Txukunagoa daude eta erraxagoa ikusiko. Hondarribiko putzuan agertutako hazien artean, irasagarraren eta mizpiraren haziak aurkitu zituzten. Lehen aldia zen fruitu horien aztarnak topatzen zirela Iberiar penintsulan. Antzekoa dira, baina ez dira berdina.